Anatomia patologikoko laborategira ailegatzen direnetik, biopsien kudeaketa nola egiten den erakusten du bideo honek. Laginak, endoskopia arretotik anatomia patologikoko laborategira ailegatzen dira. Endoskopiaren paperaren informazioa egiaztatzen da. Pazientearen datuak eta datu endoskopikoak, bidalitako ontzien kopurua, lesioen kopurua eta beren kokapena. Ontzi guztiak paziente bakoitzaren datuak biltzen dituen pegatina batez identifikatuta egon behar dira. Paperaren datuak, bidalitako elementuekin bat ez badatoz, ontzi bat soberan edo faltan badago, pazientearen izena erratuta badago edo pegatinarekin identifikatzen ez badira, laginei ez zaie serrarerik ematen eta errakuntza zuzentzeko itzultzen dira. Ezinbestekoa da, paperaren lagin guztiak egon eta identifikazio zuzena izatea, gero berau aztertu ahal izateko. Informazioa egokia bada, zigilua jarri eta eskaera guztiei sarrera ematen zaie, dagozkien laginekin. Jarraian, pazienteko biopsiaren zenbakia erregistratuta geratzen da. Zenbakiak ontzi bakoitza identifikatuko du. Kolonoskopiaren txosten bakoitza eta berari dagozkion laginen ontziak anatomia patologikoko aplikazioan erregistratuko da. Izena, identifikazio korporatiboaren kodea, FIK, ontzien kopurua, kode bat esleitzen zaie trazabilitatea bermatzeko, prozesu guztian zehar. Arrez geroztik, prozesua barra eta QR kodigoen bidez kontrolatzen da, paper, bloke eta lamina guztietan. Paperaren barra kodetik zehar, aztertuko den lagin bakoitzari dagozkion kaseteak inprimatzen dira. Kode hori oso garrantzizkoa da eta prozesu guztian zehar lagin bakoitzeko trazabilitatea bermatzeko balio du. Berriro egiaztatzen da, pazienteren identitatea eta endoskopiaren paperari buruzko informazioa bidalitako materialarekin bat datozela. Azterketa makroskopikoa egiten da. Horretarako, honako hauek egiaztatzen dira. Ontzien kopurua, ontzi bakoitzeko zati kopurua eta materialaren ezaugarri morfologikoak. Hau da, tamaina eta forma. Horiek horrela, fakultatiboak audioko zinta batean behaketak gordetzen ditu. Lagina neurtzen da. Polipoaren txertaketa eremua zehazteko aukera dagoenean, eremu hori, erresekzio tartea, tinta txinatarrarekin pintatzen da. Txertatze eremua bermatzerik ez badago, margina baloratu ezina izan daiteke. Azido azetikoarekin finkatzen da ehuna, ez lokabetzeko. Lagin bakoitza tailatzen da kasetetan sartu ahal izateko. Ontzi bakoitza sortutako kasete kopuruarekin lotuta dago, eta laginak finkatzeko prozesatuko den ontzian jartzen dira kaseteak. Lehen prozesua, 8 eta 16 ordu artekoa izaten da, laginaren tamainaren arabera. Kasete bakoitza, parafinan sartzen da bloke bat sortzeko. Behin gogortuta, soberako parafina kentzen da. Parafina bloken ebakidurak egiteko, 3 mikra zabalera duen mikrotomoa erabiltzen da, azterketa mikroskopikoaren beharrezko laminak egiteko. Ebakidurak, kubeta batean jartzen dira, gero lamina bakoitzean jarri ahal izateko. Lamina guztiek, trazabilitatearen kodea, ebakiduraren eguna, tindaketa eta esleitu zaizkion patologaren izena identifikagarriak dituzte. Tindatze prozesuak bat edo 2 ordu irauten du,
laminen kopuruaren arabera. Prozesadoreak, laginak, hematoxilinaz eta eosinaz tindatzen ditu, eta modu automatikoan jartzen du estalkia. Behin laminak prozesatuta lagin bakoitzaren trazabilitatea egiaztatzen da bere kodearen bidez. Paper bakoitzari lotutako ontzi kopurua ez ezik, barne egoteko sortu diren kaset eta lamina kopurua ere egiaztatzen da. Azterketa mikroskopikoa egiteko asmoz, laminen eta eskaeren bandejak, txosten endoskopikoak jasotzen dituzte fakultatiboek. Informazio endoskopikoa ezinbestekoa da interpretazio egokia egiteko. Behin ikusita, deskripzio mikroskopikoa, diagnostikoa eta esnomet kodifikazioa egiten ditu fakultatiboak. Hori guztia audioko zinta batean grabatzen da, gero txosten batean transkribatzeko. Berriro egiaztatzen dira, bai datuak, bai aztertutako laginak. Paziente bakoitzari dagokion deskripzio mikroskopikoa, diagnostikoa eta esnomet kodifikazioaren zinta azken txosten batean transkribatzen da. Fakultatiboak azken informeak behin jasota balio esten ditu. Berauek sistema informatikoan gorde eta pazientearen historial bidez eskuragarri egon daitezen. Horiek horrela, familiako edo digestioko medikuak bereitara jo dezake urrun edo berehalako moduan. Gordetako ontziak diagnostikoaren hilabete batez gordetzen dira, bestelako azterketak egiteko aukera izan dadin. Laminak eta parafinako blokeak betiko gordetzen dira, etorkizunean laginen azterketa berria behar izan ez gero edo noiz egin ahal izateko. Immunohistiokimika eta genetikaren teknika bereziak jorratzen dira, espezialitateek hala eskatuta, kolon eta ondesteko minbiziaren eragile hereditarioak eta tratamenduak baloratu ahal izateko. Aktinaren tindapena, teknika molekularrak, CARAS, NRAS, mikrosatelitea den ezegonkortasuna, MSH2, MSH6, PMS2, MLH1. Prozesuak behar du. Teknika bereziak eskatzearen ondorioz luzatu beharreko gutxieneko denbora. Endoskopia eta anatomia patologikoaren arteko laguntza estua. Txosten endoskopikoa, ezinbesteko eskaera. Gomendagarria da polibo bakoitzak ontzi batean bidali eta bertan apaitzea, eremua, errausketa mota, osoa edo zatika, eta gutxi goraberako tamaina. Patologikoko txostenak behar du argi eta erabilgarria izan, klinikoi pazienteen pronostiko eta jarraipenean lagundu ahal izateko.